2017, 2018 denboraldia prestatzeko lehenengo pausoak eman ditu Tolosa CF-ren lehen taldeak. Asteazken arratsaldean egin zuen aurre denboraldiko lehenengo entrenamendua. Ilusioa izan zen taldeko kideen ahotan zebilen hitza. Ilusioz hasi du denboraldi eta proiektu berria futbol taldeak. Igor Serrano hartu du taldearen kirol zuzendaritza eta entrenatzaile lanak Ander Abellanedak egingo ditu. Aurreko denboraldian, hirugarren maila galduta, pausoz pauso joateko asmoa azaldu zuten lehenengo entrenamenduan. Elburue, bueno, gutxinaka elburuk jungo dikuste, baina azkenen eiten deun esfortzu onena disfrutatzea azkenen, ez? Jendek ondo pasatzea futbolakin eta gehien bat horti doa gure ideia, ez? Bi fitxaketa entrenatzaile berria, zerren aldeko apustua egiten da? Bueno, azkenen etxeko pertsona bada Ander Abellanedak talde hartzen duena lehenengo ekipoa eta egia esan kiston ilusioekin dau, guke kiston ilusioak beak dauken ilusioekin eta apostue ba, gure aldetik oso erreza da, ez? Pila bat siniste du beregan eta pentsatzen dugu lan hona ingo dola taldekin. Iazatzen lortu hirugarren mailari ustea, holakotan ez dakit, igotzak izan behar duen helburua, nola gusten ez du taldea denboraldiari begira? Bueno, gutxinaka jungo gea, guain momentuz, haber, temporadako lehenengo partidu irabazten duen da hori gutxinaka ikusten jungo da. Hortan ez dugu kategoriz jetxigea, guain ikusiko da nola doan asuntoa eta nola inkajatzen duen situazio berria jugadorek eta alde hortatik ez dugu presionatu behar ez erre. Arrobiren aldeko apostua, gazteak ilusia badute, lanareko gogoa ere bai, ilusio hori antzema da, ez zelaian, demoraldi aurre honetan mintza? Bai, eta ja gaurtik hasita ja entrenamentuako ja jende ikusten da, beko ekipotik batzuk etorri die, Tolosako jendei aukera mateko, eta siniste du berean gan, ez? Bai, garbi. Jende gazte daukago bez eta bueno, lehenengo helburu izango da pixkat ba aukieten bira txikia jokarekin esandakoa ilusio hori berreskuratzea, ez? Ba eguneroko entrenduko disiplina pixka bat hori generalean ilusioa edukitzea berriro. Blokean mantendu egiten da, ez? Azkenen ba kategoria jesteak egite dizu pixka da, bueno, ba bai etxeko jendeekin gehiago kontatzea. Eta momentuz, hola, ba, jende berria bi fitxaje egongo dira, badala Cristian Gijarro atorrela pasaiatikan, eta Unai Manso atorrela arrelatikan. Eta gero gongo da Josu Aramburu ba, probatan. Ba, bera, indeuna da, pixka bat, temporada nola ja aspaldi ukatutzela, bueno, indeula bi fasetan. Jendea jakin da pixka bat danean dagoela eta hola, ba, bueno, azigia pixka bat lehenago normalena baino, eta inbar dugu ba, bi fase, horrena lehenengo fase bat, ba, asteterdikoa, ba abuztua bost arte eta gero ingo du ba hor aste bateko oporrak emango ditu ba bueno jendea ba pizka rekuperatzeko kargatikan eta berriro bueltatzeko ba gogokin. Zuk entrenatzaile bezala debutatuko duzu, nolako entrenatzailea zara, ze zaborre dauzkazu? Bai, egia da nire lehen urtea, ez? Ba bueno, orain arte naiz laguntzaile bezala eta bueno, lehen urtean edukin nun hor nere ilabetetxo bat da entrenatore zela. Baina nire zaborrik dira, ba, pixka ba, hori ez, humiltasuna, gertutasuna jokarien gan, eta baita ere, ba, intensia, da, ez, gehien bat hori ekipoari konpromezu pixka bat ere eskatezaio, ba, bueno, azkenen da hori oinarria da dana.